Bidea saldu nahi dugula eta utopikoa garela esanez jotzen digute adarra. Baina, zer da utopia? Denontzat baldintza berdinak borrokatzea alda utopia? Antzinatasunagatik kategoria zigotzea alda utopia? Ebentualen egonkortzea alda utopia? Lana eta aberastasuna danan artean banatzea alda utopia? Hogeita 15 orduko lanastea alda utopia? Gauza guzti hauek ez dira utopikoak. Utopia ibiliz egiten da.